Oso ondo? Amets egin dut bar gauean, bai? Eta ametsetan... Nik bai. Bai? Bai? Kontatu nahi duzu zure? A ber, bota? Nik, ametsetan nintzela niri agertu zait, Xabier Lete agertu zait. Aiba! Bai? Eta nahiko serio gainera, Xabier Lete. Bai? Egia nola agertuko da, ez dela, barrez ez da agertuko, eta esan dit. Antxon, bada garaia, zaku bana dezazuen. Izarren hautsek esan didate. Gero, hasi gaizketan, eta gero esan du, Manchezatxot Lourdes, hori gero esaten du. Eta izarren hautsek esan didate, zakua banatzeko badela garaia. Beraz, datozela gure lehiakidea, pasa barrona. Ez da besterik! Pasa. Datozela! Oian eta Maren, Angi eta Emar, Nahi eta Xabat. Hori da, botereak dituzula. Zain, ba. Hori da, botereak dituzula. Xabier, konektatzen da nire bitartez? Ba, zure bitartez konektatzen bada. Ondo lego, banatiko bagenu, ez da? Bai, posik. Oian eta Maren, zakua Guretzako jasotzeko bada prest? posik. Baize, baditu, asmoak baditu. Bai. Oianek ezagutu nahi du New York. Ametxetako beste bidaia batzuk egina bazara, alere. Oian. Bai. Oian artean? Non egon zara? Egipto. Egipto, bai, Erra, nik joateko. Bai. Bai, Sartu Egipto. zinen piramidetara eta hori edo? Bai, aman ametsa san, baina, nitaz ordun geratu zen, esan orduen nigaz. Ah, bai? Ja, zu bere piramidean sartu zinen nola bai, eta gero egin. Gero ondo legoke, Egiptora joan eta piramideak ez hori oso turistikoa da, eta bezara. Guztautu nahi dugu alde zarra eta beste. Maren, zu berriz gidea baimen atera nahi. Hasi zara sikiera teorikoa edo prestatzen edo... Bai, urtarrien kaduko bitxiate. Ah, atera zenuen ja? Ez. Osa, urtatu kiote atateko teorikoa bezotatara. Orduen urtarrien kaduko itxeate. Baina zuk izena eman duzu autoskolaren batean? Bai. Ah, bale. Eta joaten zara bertara, tarteka testen bat egitera edo... Ados. Bale, geratu da, erantzun horrekin. Behar duguna da, zakua lehenbailen irabazi, kadukatu horretik alegia, hotxetako presioa, ez da? Eta gero, gidaimen horrekin, New Yorkera elkarrekin joan, adibidez. Bueno. Autoz oso segituan egiten da bidaia, beraz. Bai. Animo bikote zorte hon. Eskerrik asko. Angi eta Imar, ze moduz? Kaixo, ondo? Ondo? Bigarren egunez zuentzat, Angi? Bai, hori da. Ondo? Hobeto? Bai, etxean bezala. Ai, zondo. Dori bigarrena. Pentsa Bai. amargarrenien, ze gustora Bai, ongo bai, etxean bezala ez, orduan, Pentsa amargarrenien, ze gustora ongo oran. Ondo. Aimar lasai hau, segurazki orain. Lasai xau. Bueno, gogoratuko dugu, unibertsitatean ezagututa ikaskide izan data. Bueno, animatu zinetela ja, Miluzera leian etortzen. Esaten gabiltzena, hemen ametsak eta bidaiak eta... Ze ikusi honik hemen, Lisboa edo? Angi, joateko gue? A ber, nik esan nuen, sakua eraman da, Lisboara hola jungo nintzala, baina bestela, diru pixka gutxiokin, festa monta, txaranga kontrata, kristana monta. Ze ona? Bueno, gu badugu hau txaranga bat. Antxon txaranga baten dabil? Bai, ba. Zarautzen aritu izan gara askotan, Jainekin txaranga, bengo dut promozioa horre. Bai, eta... Irabazitako diru kopuruaren arabera, esango izut joateko moduan garen edo ez. Nik katxea zautzen dalako, zut esango baina. Aimar, Roland, bidai atxubet edo asmoren bat? Ni jarri nien Latinoamerikara, diru asko irabazi ezkero, Eta bestela? Txaranga bat baita ere, eta... Ondo gustora. Doinu latinoamerikarrak ere jotzei dugu. Vale. Gaur zer, finaleraino. Bai. Alba da bai. Eta botia. Hori. Gauza asko dionek, gauzek. Ederto, ongi etorri zuek. Eskerrik asko. Eta bikote iritsi berria, Unai eta Xabat Gabon. Zer moduz bikote? Ondo. Nondik gatoz, Unai? Ni Ermutik. Ermutik, Unai, Xabat? Oi hartzunik. Eta zerk batu gaitu? Unibertsitateak. Euskal Herrikoak. Zondo ze ikasten ari zarete, Unai? IBEF. IBEF? Kirol zientziak edo? Hori bai. Ba, zuek esango duzu IBEF. Bai. Segituan ulertzen da horita. Zemagaren mailan, Xabat? Hirugarrena, aurten. Abentura asko, elkarrekin paseak beraz. Lehenbiziko urtetik izan zineten klasean ja... Bai. Eta klasera sartu eta elkarri begiratu bezala xe sentitu zuten ilazki. Gu noiz bai joango. Bai. Ostegun baten eraiki genuen. Bale, klasetik orduan, pipolen edo kutxin edo denalakoa. Kirol zientziak ikasi bai, kirolean jardun unai? Bueno, momentuz ez, baina... Iraganen bai. Futbola egiten nuen, baina... Futbolaria izana? Bai. Orain kirol pixka bat ere egingo duzu edo? Bai, gimnasia juten naiz eta, bueno, biziklet. Bueno. Diot, kirol zientziak ikasten hasita ondo legoke. Ez gustatzen kirola egia baina, bueno. Xabatzu berriz? Ni pelotan. Pilotan eta serio. Zabiltze da ibilitakue? Dabil. Serio demonio gainera, ez da? Bueno, zehose bai. Saiatzen ga. Lehenbiziko mailan ibili, bigarrenera orain jetxiote zareten, kontatu pixka bat? Bai, bueno, lehen urtean jokatu erun lehenengo mailan Gipuzkoan eta bain jetxin ga. Oiartzungo, Oiarpe, pilota eskolan. Hori da. Xabat, zebe ikusten guez, laster. Bai. Jungo gara? Oraindik ere bada esperantzari galegia, salto eman eta... Ba, gutxi. Atzelari azu ez da? Bai.
Bueno, Bueno, 19 urte, ondo, ondino. Eskutatik eta ondo. Bai. Ja, Elena Azpeitia. Baixa bat ez daiguzu. Animo bikote zortean. Ongetorri, eta bidanok. Biluzeko sakudan auguraz due. 9.100 euro. Oso ondo. Gero Xabier Letek behin etorri da zentzidan publikoa ere nongo zen. Eta? Urola institutokoak, Azpeitiarrak behar dizuela. Hala, zentzidan. Xabierrek. Bate ingo gara, Unai eta Xabat. Zeuk aukeratu zeuen buruaren zer nahi duzuen azteko, ikusi triboren barbak edo potokumeak. Guk gure urantzat potokumeak. Erto. Eta... Oian eta Maren. Triboaren berbak. Triboren berbekin. Eta ikusi, ondo. Entzun, hauek, zuen berbak. Onomatopiekin egingo dugu jolas. Denporoian. Bat-bateko ekintza. Dida. Kolpe gogorra. Dinbidan ba. Barrea, normalean, burlas. Jajai. Axolagabeki, aritu. Terrekitarraka. Bat-bateko ekintza. Dida. Maren. Kolpe gogorra. Dinbidan ba. Barrea, normalean, burlas. Jajai. Axolagabeki, aritu. Firifara. Etengabeko hizketan. Tar. Sabelaren hotxa. Tirrikitarraka. Bat-bateko ekintza. Dida. Kolpe gogorra. Dinbidan ba. Barrea, normalean, burlas. Oian. Jajai. Axolagabeki, aritu. Terrekitarraka. Bat-bateko ekintza. Hau. Lastima. Errebotean ere ernegotea komeni baita. Nahiko lan, punturik ez. Lastima bikote. Angi eta Aimar, lanako hobeto egiteko aukera. Errentatxo bat hartzeko alegia. Hauetxek, ikusi-makusin zuen elementuak. Eskia, txirrendularitza, futbola, boxeoa, tenisa, saskibaloia, golfa eta errugbia. Prest? Goazen ba, denbora. Saskibaloia, Angi. 3. Txirrendularitza, Aimar. 2. Golfa. 7. Errugbia. 8. Bikain. Eskia. 1. Futbola. 3. Hau da, hau. Boxeoa. 4. Eta tenisa. 5. Eta saskibaloia, noski? 6. Odeni japeko duzkelako. Ze ondo! Aimar. Ondo, bai. Epa! Danak un puntu! Oso, ondo. Unai eta Xabat, bazari holan bertsolaritzek eta parrandaren baten, bertsoren bat, egindakuek, gutxi. Ondo. Bueno, eskerrak guk txirritatxo daukagun. Bai. Beran askatuta du munduko injustiziekin. Azkanien maite minduko gara, beraz, Tipoa, danok. txirritatxo, bai. Unai Xabat, zuen berbak, zuen oinak. Eta hasi dutene, Adiskidea. epaile, Legea. lotxati samarra naiz, Ordea. egin ezazu, Idea. jende aurrean hitz, Egitea. hori bai, Atxekabea. izuari hartu nahi, Aurrea. defendatzeko, Ibilbidea. Hori da, kantatzea hori. Segurako. Defendatzeko eta ez daki bani, gaizki ere. Hortxe pare bat agatx, alderantziz behartzen. Irudoi puntu ikote, ondo dago. Irudoi puntu. Ondo. Oian eta Maren. Hasi beharko puntutxu ebiltzen. Markagailua triste dago, besteak esango dugu moduan. Bai. Puntutxo batzuk. Zuek imintzio gile gaina, gustatzen zaizu ez da, ariketa hau? Bueno. Proba gustokoena, esan ezake? Hartu lekuan mesedez, pentsatzen duzu mitartean. Angi eta Aimar, bestaldean. Lehen biziko erronda. Goazen demora. Ea. Bai, ba. Puskatu. Ultzia. Blokea. Bai. Ultzia.
Iltzia zulatu. Ultzia jo. Bai. Jo, kolpatu, ondo, bai. Zulua. Jateko, pintxua. Espagetixak. Gazta. Makarroiak. Arroza. Apamaren. Fideua. Sopa. Ez. Nola egiten da, Maren? Aragia. Aragia egin. Aragi sopa. Aragi sopa, arrain sopa. Txerri sopa. Hirugarrena. Txerri sopa, oso, hirugarrena. Zuaitz, ongo bat. Jateko. Bota, bai. Oro. Joa. Onjoa, zuaitza. Zer? Baten bat, 10. Pertsonaia batzuk. Hartu lekuen. Nion, ez dakite, Willy Wonka eta Umpa-Lumpa. Bai, Willy Wonka, bai, txokolatea behar genuen, fabrika, eta beste. Baina, Maren, lasaña, geruzaka, edo... Hola, lasinaz, gero lan, como... Ja, txerrizopa, ona, Angi. Gauero, joan da gure etxean, txerrizopa bizka. Bat, zeo zertxu. Hogeina puntu. Zeo zertxu. Zeo zertxu. Angi, Aimar, hartu lekoa mesedez. Nahi da xabat, bestaldean. Animo, Demora. Oso ondo. Jauzi, izurdea. Boa, bikain. Oso ondo, Angi. Dantza. Euskal dantza. Jaiak. Bai? Zuziria. Bai? Jaietako txupinazoa. Bai. Bikain. Eta hirugarrena? Meategian lan nahi. Ez da meategia. Zer da? Meategia ez? Bota? Bikote? Aizkorarekin... Arrobian lan egin. Ez da arrobia ere. Eraikuntza, Bai. eltxeritza... Bai. Unai? Obrak. Bai. Obrak? Langilea eta nagusia. Eltxeritza... Zertan ari da? Ikusten. Zaintzen. Supervisatzen, vigilatzen, Eta? agintzen. Agia, oso ondo! Denak esan ditu dira. Bai. Ondo. Ondo. Angi oso fuerte gainera, momentzaten, Aimarrek ezagit ikusi duzuen. Horrela egin dio, Pobretan ja, erregimen militarra ezarrita. Izurde ez estilo. Hola. Zauztarra, nabari da, Danak, 60, haupa. Nahi da xabat. Kirol zientziak ikasita, gorputza astitzeko prest, ezta? Bai. Hartu lekua da. Oian eta Maren bestaldean. Hirugarren erronda. Ja ba, beste hiruko balortzen dugun. Hortxe kontzeptuak, guazen, denbora. Bai? Aterkia. Bai. Edan, doping, Ura. ure. Botille, ure daten, kirolarize daten, Monster. Bai, hortxe ari gara, Zer da? kirolarize datetan, ure, botille, Ez da ura? Energizanti, Zer da? energia edaria. Bai? Zondo? Baikote? Txistularia, Ez. Orkestra. Ez. taldea, banda, taldea, Ea, bana joango gara. teklatua, teklalaria, Piano pianista, joten Pianista, dos. eta trompetista. Bale, eta? Bikote? eta Zehaztu behar dugu... gitarrista, Talde baten. Ba, ze Estiloa, estilotan. estiloa. Ze Rock, estilotan. jazz, Jazz, bai, jazz! Ba, venga. Mugitu eo. Bai, pizka bat improvisatu solo batzuk eta keinuak izan dira jazz oso apala. Jazz, bai. Bai, poliki. Bai. Ondo? Bale, ba, 60 puntu. Danak asmatuta, bale. Eroglifikoak deialdia, ez dakinik erogliorekin zer gertatzen den azken aldi honetan. Bai, Ba, gaiztotuta dabil, esango nuke. Gaiztotuta. zintza segura ez da izan. Bai, ez egin egon da, azken aldi honetan. Ez dakit maitasun kontuak eta zemuz. Desamodioa. Galdetu beharko nuke, Oian Maren, Animo, badakizue, alegia. bueno, a ver, eroglio gaizto dagoenien, badakizue zebokin ordaintzen duela. vaya por Dios. Ia, asmatute danak, egingo diogu aurre. A ver. Lehenengo eroglifikoa denpora.
jolastuko algara. Kolpeka... Ez, zer ikusten da? Ele bat eta kokoak. Non? Lurrean. Zenbatu? Bai? Sei... Bai? Seiko... Seiko? Seiko... Oh. Koko erdiako, seiko lurrean, eleken dute urrean, seiko urrean. Gero xago ikusi du. Pantalla. Bueno. Oso urbilegon gara. Seiko urrien bak ezu, jokatuten? Kartetan eta. Bai. Ona, politxe. Bigarrena denbora. Non utzi duzu txako lehina? Hori nor da be? Bale, nor da? James Bond. Vale. Bond, Boegaz, Esan zudana, ia, James Bond, kendu hori, bale? Bod? Esan zune? Boegaz. Bod? Botella... Egan. Bodegan. Egan, Bond, eneken dute bod, egaz, ez egan, bodegan. Gatzak, baina txakolina non, Bestera batera esan ba, egaz ez egan. Punturik ez. Lastima. Jaimar, beroglifiko batzu zuen zape bai. Asmatu bai, ez da? Bai. Eroglifiko aurrekin beharko diogu. Bai. Ia, lehenengoa, denpora. Ezin dut igo. Taki zein da... Bai? Da mobilan. Ez. Ondamendian. Ez. Da, beku ezer da. Mugikorra. Mendarora. Ez. Beku ezer da, Minuseko mugikorra ez. aplikazioa. Aplikazioa. Ezin dut igo, Aplikazioa zelan esaten dugu. ilara. Aldapa? Jode! Asi aurretik aztema garaia. Ez dakit. Al Pacino, da, Durangoko azoka eta apa aplikazioa, aldapa. Zinutigo mendaro, bero, abatean, agertu hori ere. Probatu herriak, ez da estrategiarik onena. Ia bigarrena denpora, hobeto lan egiten da. Salia, Ez. saliban. Ez. Zein hori? Ro, salia. Bale, eta zer egiten du? Salia... Kanta. Ez. Tra. Bai? Traban. Trabarik gabe. Bale! Tra egiten digu Rosaliak eroglifikoetan. Lehenengo ez du behar, bigarrena bai. Tra eta aba arik gabe, trabarik gabe. Oso ondo? Atera txerrizopa ospatzeko, berroita puntu. Unai eta Xabat. Zer? Eroglifikoan aurreen? Bizkat, kikilduta, Bai, bueno. Ez. Ingo dugu. Lehenengoa, denpora. Beti usten duzu gela, Hankaz gora. haupa? Han, ka hori az eginda dago, han, kaaz eta gora doa. Hankaz gora. Zer den, bi kilogari pizka bat xaxatzea, kikilduta zaudera. Ondo. Begira, hor segundo batean. Ondo. Unai Xabat, bigarrena denpora. Ez gutxietxi zure. Zer da? Arrakasta. Arra... Ez, zer da? Putrea. Bestera batera? Saia. Bai? Nola dago? Ketan. Bale? Zaiaketa. Bale? Osondo? Saia putrea ketan ikusten dugu, saia ketan, eneken dute saiaketa? Oso ondo? Oian damaren pentsatuz, no, posible alda. Ez, nik eroglion despatxoan undaben jakingo dut. Bai, gero aipatuko duzu, bitartean, 1 puntu bikotezuko zondo. Eta zazpikitxo bat ere, bai, zazki? Gimnasiora joateko iturarik ez. Esan, ez, beste norbait ez zuek, publikoak, erantzun beroa. Batzu bai, bueno. Bueno, denetik dago, ez da? Bai. Egia askotan giro, bueno, xelebre xamarra ere izaten dela, gimnasioan alegia jendea. Zu piztina gai, gimnasiora? Ez, egia esan, Vale. ez. Baina jendea obsesionatu xamar edo tarteka, bueno, Unai da joaten dena, ikusten da horrelako jendea ere, ez da? Bai. Pizka bat, zugu esango zoratuta, esango dugu pizka bat alokututa dagoen jendea. Ikusi gimnasio bateko armairuetan, alaxe diota, alokututako armairua. Takia, alquiler. Tutu. Euskaraz, zaude pizka bat, alokutu, Poliki, eskerrik asko, bidaltzaileari, ez dakit orain izenik egia zan, baina behon ditula. Txalo. Txalo. Alokutu. Venga.
horrela esan da, komodin bat ere irabazteko prest, ezta? Apuntutxu batzukia. Ja ba, lehenbizikoak ala dio, jakina da. Hauetako zein da The Substance filmeko protagonista? Julia Roberts, Jamie Lee Curtis, Demi Moore edo Diane Keaton. Demi Moore. Oso ondo. Oso gordina, omen, zut ikusi horrein. Ikusi dut. Ta? Horra, ta? Ondo. Bai, ondo. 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 Bogala bikote? Zentzu marik amaieri ondo. Horrera, tentzun? Azpeitiar gazteek diote, baina zer da hau? Ba, zer da hau? Sua, uga, muga, malua. Bean maren? Muga, ez dakit. Muga. Errebotea. Sua. Sua. Yes. Uga. Zutani. Oso ondo. Bai. Sopranoa, Bokaltxu bet. Horrela ingo dugu, oian maren. Nola du izena munduari bira 80 egunean liburuko protagonistak? Willy Fogg. Marrazki bizidunetan bai. Phileas Fogg, Kermit Fogg, Rigodon. Zan duzue? Rigodon, bai. Bai, soy Rigodon. Yo tico el campeón. Zegin orden, Rigodon. Una xat. Phileas Fogg. Bai. Nor da Rigodon? Rigodon zan da, marrazki bizidunetako, Bai. Willy Fogg, Romy, Rigodon eta yo tico el campeón. Osa. Naiko lan, Bokala? I. Oso politxek, marrazki bizidunak, Jakina da, dio, enuntziatuak. Milones! Hau asmatu barra dago, Zeitz ez talik diogu, edo... Zeitz falta da hor, alegia. Azul. Azul. Mochila azul, la de ojitos dormilones. Ai. O. Jakina da. Ez? Azken errondara saltoa? Bai. Arbolaren zein ataletan gertatzen da fotosintesia? Hostoan, enborrean, sustraian, lorean. Bai? Sustraia. Hostoan. Hostoan. Bai, noski. Eta beste bokal batekin, askatzeko aukera. Jakina da. Antxe Aimar. Zalantzaren mator, bai? Ota? Atzena da, ez? Bai. Bizkor? Etxe pobreko. El txoan urrasko eta jateko gutxi. Zuk txerri zopatan on. Eltzean igual. Hori behar genuen. Eltzean, behar genuen. Lehenengo komodina ez dugu banatu, baina Aimar, eutxi, bigarren eskuari. Animo. Honela dino. Zein bero esnatu nahi zen. Ni bai. Ara. Gaur kalentura purra. Kalentura, kontuz, Zelandareren lorea da, hau. Apolita. Patata, tomatea, ilarra tipula. Iarra. Errobatea. Tomatea. Beste errobate bat? Tipula. Oh, Joder. Patata lorea, ditu. Hau bakalik, entzun hau. Zertarako da? Entzun dugun kantua, 78, 88, 88, 2008. 78. 88. Beste errobote bat. 88. Oso ondo. Fairground Attraction, zelan zen, no? Ez dakit izena, bokala? Antje Aimar, aurrera. Nola zuen izena
Unoen azken erregeak. Sanson, Atila, Flavio, Blat. Sanson. Sanson. Zein zan Sanson? Sanson. Atila. Ederto. Unoen errege, hau gaiztoa, tipoa, Bai. Arriskutsua bintzat. Bueno. Ez da gauza bera, arriskutsua eta gaiztoa. Atila Brad Pitt zan, ez da? Orduan ondo, ez? Troian, orduen ondo. Mulanen ere agertzen ziren. Bai, Bai. Askatu? Una isa bat, ez? Ban Jaimar. Zeitz kendu diegu Jose Ripiauren ondorengo kantuari? Paradisu. Paradisu zineman. Ikusiko gara. Paradisu zineman ikusiko gara. Ederra. Bogala? Eta? Azken erronda? Bai. Nola du izen argazkiko marrazki bizidunak? Dogos, Amis, Dartaor, Pontos. Dogos. Txakurra eta... Dartaor. Dartakan. Dartaor. Gaur egungo arrazkiak eta... Iazte, bogala bikote? I. Zein bero esnatu nahi zen hortxe aukera, Ba, aukera, Unai eta Xabat, Bai. bota. Amets erotikoa izan duenak, 2 eguneko zoriontasuna. Bai? Oso ondo! Komodoinak! Eta bigarren komodoin erozeko aukera ere, bai? Unai eta Xabat, aladio 3. Oraindik zenbat falta da ateratzeko. Ba. Ze telebistako aurkezleri egin diogu Zuma? Juren Telleriari, Xabier Usadiagari, Jon Valentziagari edo Iban Garatari? Jon Valentziaga. Valentzi? Ze lau. Tipoa. Ia ba, bai ze lau, aukera. Bai, egia esan. Bokala. A. Horrela? Zeitz estali dugu kantu honetan. Elorrixon. Ona. Ba. Bokala? zagari. O. Eta aurrera. Hauetako zein aktorek ez du parte hartu Aupa Etxebeste filmean? Luis Tosar, Willy Toledo, Elena Irureta, edo Ane Gabarain. Luis Tosar. Willy Toledo? Lapurrata. Ane Gabarain. Oso ondo. Ba, nuk ez, nintzen gogoratzen. Bai, Willy Toledo eta Bai, egite dute lapurreta, katua jan, bueno, segulakoa. Ondo, bokala. Oraindik zenbat falta da ateratzeko? Probatu nahi duzu edo? Aurrera? Ozen bere. La Polla Records taldearen zein kanturen bertsioa sortu digu Adimentxu, gea? A cuenta de prometer el reino de los cielos, algunos vidillos Lo que están haciendo en su propio cielo. particular en la tierra. Oa, segulakoa, Adimentxu, Oso maite ona. dugu, Salve, no somos nada, Johnny, Chus. No somos nada. Bai? Joni. Compro un pedazo de cielo. Bai? Salve. Pagando la cuota mensual. Ba, oso ona. Bokala? I. Oraindik zenbat falta da ateratzeko. Hortxe zalantzaren bat. Probatu nahi duzue? Ez? Aurrera, ba. Azken erronda, Gehien bat, 6 hilabetetan ospatzen dira Lekeitioko San Antolinak. Iraila, urria, azaroa, abendua. Abikote. Azaroan. Iraia? Noski.
Bokala? Bokala. Eguna luze doanean ez begiratu ordua. Azkar esan da gainera, Bai! Komodina! Eta adi markagailuak, 170 puntu eta komodina Gernikan, Zarautz Oñati 300 puntu, Laden eta komodina Ermua Jartzunen. Oian Maren, zeuek erantzuten hasi, zein da zuzen Adidanok, lehenengo errondan, korrikaren abestia egin dute. Xabier Ramuriza, Oskorri, Egan, Kepa Junkera, EH Sukarra, Afrika Bibank, Xabier Peña, Akelarre, Gorka Kenner, Betagarri, Gose. Gose. Euskalakari. Pausos. Euskalakari. Betagarri. Kantatu dezagun. Unai Xabat. Afrika Bibank. Ni ere bai, izenekoa. Oskorri? 87 hauek. Zerto? Anjaimar. Egan. Korrika. Unai Xabat. Amurizak. Lehenengo edizioko hain zuzen. Zerto? Oian Maren. Korrika. EH Sukarra? Ez dut egin, orain dibait. Anjaimar. Kepa Junkera. Bizigan horaz. Unai Xabat, askan zuzena? Komodina. Komodina Bai, erabiltze fa. komunean. Oso ondo. Akelarreri esker, 150 puntu. Seguru zarete. Ondo? Anjaimar, bigarren erronda. Hegaztiak dira. Antzara indiarra, beltxarga oiularia, branta musuzuria, kuku motxoduna, paita gorrista, soslai orbanduna, zertzeta amerikarra, ikaraio pikarta horia, udako zertzeta, eider arrunta, zarbo arrunta. Hiru, ez dira zuzenak. Kuku motxoduna. Zuzen? Eider Arrunta. Ondo? Oian Maren? Ikaraio pikarta horia? Urgaziko arraina da. Antzara indiarra. Erdialdeko Asian izaten da bereziki. Unai Xabat, Beltxarga oiularia. Bai, Anjaimar, Paita gorrista. ondo? Unai Xabat, Zarbo arrunta. Hau ere arraina da ba. Anji eta Aimar, Branta musuzuria. Oso ondo. 60 punturekin planto eta aurrera. Planto. Seguru dira hauek ere. Eta 60 puntu, soslai orbanduna zen asmatutako bestea. Hirugarren erronda, Unai eta Xabat, zeuk hasiko zarete erantzuten, Alemaniakoak dira. Aspirina, Thomas Müller, Isa Izpiak, Rangstad, gasolina autoa, betaurrekoak, liburu imprenta, Breitorn mendia, Diane Kruger, Albert Einstein, MP3 formatua. Thomas Müller. Futbolari ezaguna. Randstad? Eskualdea zein izen bereko enpresa herberetakoak dira bikote. Seguro? Anjaimar, Albert Einstein. Ulm irian jaioa. Aspirina. Oso ondo. Bayern, Oktoberfest eta gero. Bai. Anjaimar, Gasolina autoa. Karl Benz, bai. Unai Xabat, Diane Kruger. Aktore eta modeloa, alemaniarra. Anjaimar, MP3 formatua. Munitzen sortua, bai. Unai Xabat, Liburu imprenta. Gutenbergen eskutik. Anjaimar, azkena. Benga, rematatu. Betaurrekoak. Italian, osantu ziren. Unai Xabat, errematatu.
Bueno, lase. Errematatu. Mendia. Behitu. Isa izpiak diren ba. Markagailuak onela ditugu. 160 puntu Oianek eta Marenek. 260 Angie eta Aimar. Unai Zabat. 550. Oian eta Maren, honen beste hirugarren saioa. Eta azkena, ze balantze egingo dugu Oian? Positiboa, 200 euro gazetzera. Bai, ez da, hori bakarrik. Esperientzi politxe, zuek ezagutute, jente majoa ezagutute. Bai. Ba, miluze finak izan zarete, esan, eta finaltxo bat ere jokatuta, 200 euro ezakit nola banatuko dituzuen horiek, edo? Erdi bana. Erdi bana. Gastatu, hori ez da banatzen, hori apuntzuet gastatu eta... Oianek ikusentzunezko ikasita gainera, telebista ezagutzeko aukera ere baliatu du. Gustatu zaizu? Bai. Urte batzu barroa kaso izango dugu? Elkarren berri? Ia ba. Oso ondo. Oian eta Maren, eskerrik asko. Bai, gode. Final erditan, Angie eta Aimar. Kostata. Larri. Hortzak ez dut behar izan ditugu. Bai. Milu zen hori ere Bai. egin behar izaten da. Bai, Ondo, bai. Unai eta Xabat, zu berriz, gaur iritsi eta... Bai. Oaingo zondo. Doktore, Hasi berrien sorte izango da. bai? Zortea, besterik ez? Talentu pizka bat ere, edo? Ez dakite kirol zientzien ikasketa sokatiraren teknikak eta landu dituzuen? Aurten ega, justo. Ah, bai? Epa, kontu zer du Eta zer dio, teoriak? Bueno, teoria asko. Gaur pila indu, así que... Bueno, pira egin duzue teoriatik, praktikoa oraintxe dator, Puntu gehiago zuek, hori abantaila sokatiran, erantzuten lehenak, Angie eta Aimar, ados? Bai. Tolekua ba, sokatirara goaz. Demora, zenbat kide daude Sukena taldean? 8. 6. Zein zenbaki atera behar da partxisean, etxetik ateratzeko? 6. 5. Ze asmakizunek ematen dio azera, antzinaroari? Zua. Idazkerak, zein hitz ateratzen da, zurrumurruz hitza atzeko zaurrera irakurrita? Paso. Zurrumurruz. Ze herrialdetan daukate jatorria Chihuahua txakurrek? Txinan. Mexikon, Euskal Herriko ze lurraldetan jokatzen dituzte pastoral antzerkiak? Iparraldean. Zuberoan, zein mendetakoa da Oxirando dorretxea? Txina. 15. Ze mende, zein itxasori deitzen zioten erromatarrek Mare Nostrum? Mediterraneo. Be kind. Zein da Irlandaren gaelerazko izena? Paso. Eire, zenbat estatu burujabek osatzen dituzte Britainiar uharteak? 5. 2. Zenbat zero daude 100 milioi zenbakian? 8. 8. Jarraitu atxotitza errementariaren etxean, zotza, Gurezkoa. burduntzi, Hego Amerikako zein zibilizazioak eraiki zuen Machu Picchu. Mexiko. Inkak, zenbat ese daude Massachusetts hitzean? 8. 4. Zein hiritan jaio zen Jesus Nazaretekoa? Jerusalem. Belenen jaio zaigu, Jesus Antxoa. Urduritu gara. Bai. Partxisean ere, pentsa. 6, berriro bota dadoa, 5, eta atera. Halere, Angie Aimar, jaurreko miluzen, beteranuek izango zari, Ja. Horrek erantzukizuna dakar, bestean hori erakusteko eta, Apuntea, sokatirako. Ja, bai, eta berki Igual bai, Truko bat bak isi. Opa, zuek, burren arte! Zerik asko. Doktore, Unai eta Xabat. Bai. Ez da? Bai. Oso ondo. Oso ondo. Eskutatik eta ondo Xabat. Bai. Gaur, mingu txartu du. Txarrala izateke, giru zera etorri eta antxartu nuen banik min. Igual kale egin da, maiari joka edo. Kale gutxi. Gaur, ondo. Finalera arteko bidea egin dugu. Ondo? Eta jokoan, dirutxoa, noski. Gaur, Unaik eta Xabatek irabazteko moduan, 9.100 euro! Eskutatik pixka bat okerrago publikoko laguna. Lanien da giltzen. Azpeitiarrak, eskuzarta! Etxeko esan eskuetan telefono hartzeko eta aplikazioarekin gurekin bat egiteko unean. Unai Xabat esate baterako, Bilboko aste nagusian ibili zarie? Noiz bai. Sekula ez. Noiz bait. Ondo. Badakizu txosnak ze aldetan dauzen, Ibaiaren zaldetan?
nik ez. Distaz bai, baina Iristeko Iristaz bai, bai, esan. iristaz bai. Iritsitako bai. Unaixe bat, ni antzera be bai, ia kokatu egingo gara guztiok, etxien Ibaizabalen itxasadarrean jarriko gara, itxasorantz begira izango da referentzia, eta itxasorantz goazela, Ibaiaren eskerraldean eta eskubialdean dauden eraikinak, gauzak, agertuko dira finalean. Adidanok, Ibaizabal itxasadarraren eskerreko aldean daude. Denbora. Txurruka kaimuturra, bai edo ez? Atxuriko geltokia. Arriaga antzokia. Karola, Garabia. Karton hotela. Deustururen liburutegia. Marti hartu dorrea. Raspas Arraun elkartearen egoitza. Galeako gotorlekua. Herriberako merkatua. Bilborrok. Egiaztatu egingo dugu. Hiru akats. Aprobetxatzeko. Bost akats. Bost akats. Ken segundoak. Unai eta Xabat. Arkitekturako galdera bat, urrezko galderan. Manuel María Smith arkitekto bilbotarrak diseinatu zituen bi hauek, zeintzuk, denbora. Zemuz? Bueno. Ezker eskuin. Bai. Kalton hotela. Ibaizabal itxasadarraren ezkerreko aldean. Moiuan, baitago. Ezkerretara, bai. Deustuko Unibertsitatea, bertako liburutegia. Bai. Bai, ze kampus nagusia eskuineko ibarrean dago, baina liburutegia ez, ondo? Bilborrok, egon da? Bertan, kontzertua zure ematen edo? Ez? Egon zara monologo itxen, Bilborroken. Ez? Bestela bai, Bestela bai? baina kontratazioa zabalik eta hori guztia. Bale. Leku ona. Leku osona, bai. Unai Xabat. Bai esko eremuan zuzena da? Lehen mesedetako eliza zena, orain alde derreko espazio bilakatuta, bai. Oso gertu, zubia pasatuta herriberako merkatua, zuzen jarri dugu. Garai bateko plaza nagusia zegoen, tokian hain zuzen. Galeako gotorlekua. Ez esko eremuan. Beñola militarren egoitza izan zena, Getxon dagoelako. Getxoko lurretan hori da. Raspas Arraun elkartaren egoitza, ez esko eremuan. Areetako ontziralekuan, €300. Unai Xabat. Ba, zeroiz. Bai. Txurruka kaimuturra. Ez esko eremuan. Ondo. Getxon, hau ere, ondo. Arriaga antzokia. Bai esko eremuan, bai?
Eskuinaldean dago, Arriaga, bai Atxuriko geltokia eta Marti hartu dorrea ere, eta amaitzeko beste akatsa, Karola Garabia, Euskaldun aldamenean, ibaiaren ezkerretara, ikus daitekena. Unai eta Sabat, 350 euro, Miluze de Torri finalea sailkatu, eta 350 euro txuia eskuratuta. 1000 euro bihurtu daitezke urrezko galderaren erantzun zuzena. Jasotzen badugu. Manuel María Smith, arkitekto bilbotarrak diseinatu zituen bi, karton hotela esate baterako. Zuzena da. Sondo, 1919 eta 1926 urteen artean eraikia. Zer, Unai, Sabat? Ez da gau ideik ez. Ideik ez. Eta 1000 euro bihurtzen bada? Jode, poza eharra. Gaurko saria? Adi, urrezko galdera 1000 euro banatuko ditugu, Deusturen liburutegia zuzena da. Atxuriko geltokia zen, hau batzuet! Ikote, ondo dago? Bai, 350 euro, gaur bertan iritsita. Segi horrela ez da martxa txarrata. Hau Unai Sabat, egon Etxeko dizela. guztik eskerrak emon hortzio batiarren guzti bat.